Joan zen ikasturtean aurrekoan baino tratu txarren 55 salaketa gehiago bildu ziren Euskadiko ikastetxeetan. Denetara 200 bat kexa izan ziren. Eta horietatik iaia 80 tratu txar moduan identifikatu onartu zituzten. Ze eratakoak dira, zehatz-mehatz berdinen arteko tratu txar horiek. Aurreko ikasturte hartuta, gehienak ahozko erasoak dira, baina eraso fisiko zuzenak ere iaia parean. 53 baztertuta sentiarazi zituzten, sexuarekin zerikusia zuten kasuak 7. Urtez urte zenbakia gora doa, baina Kristina Uriarte hezkuntza sailburuak dio honek ez duela esan nahi ikastetxetan biolentzia gehiago dagoenik. Orain azaleratu egiten dela baino. Jendea ja sensibilizatuta dago esateko benetan zagertatzen dan. Eta gainera, eskoletan protokoloak ja martxan daude olako salaketak egiteko. Eta halako kasuei aurre egiteko Hezkuntza eta Segurtasun Sailek gaur aurkeztu duten protokoloa. 150 ertzain voluntario, gizon eta emakume prest daude ikastetxez ikastetxe joateko. Nosotros solamente vamos a ayudarte a decidir. Ziberbullyinga, mehatxuak, drogak, horretaz hitz egingo dute. Interesa duen ikastetxeak hurbilen duen ertzainetxean eska dezake parte hartzea.